errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, ongi etorriak izan zaitezte 11. geltokira. Erlatibitatearen teoriak 4 dimentsio aurre ikusten ditu. Batetik 3 dimentsio espazialak, luzera, zabalera eta altuera. Eta bestetik denboraren dimentsioa. Gaurko saioa 4. dimentsio horri eskainiko diogu. Sar gaitezen bada denboraren tunelean, ea non eta noiz ateratzen garen. Euskaraz, denbora adierazteko, lekua adierazteko erabiltzen diren deklinabide kasu berberak erabiltzen dira. Non, nondik, nora, noraino, nongo, norako. Galdetzaileak ordea erabat aldatzen dira. Honako hauek erabiltzen dira. Noiz, noiztik, noizko, noiz arte. Noiz galderari, adverbio baten bitartez edo non kasuan deklinatutako izen sintagma baten bitartez erantzun dakioke. Noiztoa bolikostara, igandean, izen sintagma, bihar, adverbioa. Batzuetan, iraupen mugagabea edo ez zehatza adierazteko, zerez kasua erabiltzen da. Mirenek gauez ikasten du, edozein egunetan. Mirenek gauean ikasi du, Bart ikasi du. Forma biak baliokideak dira, eta biei nondik kasuaren bitartez erantzuten zaie. Noiztik zaude hemen, atzotik. Noizdanik zaude hemen, atzodanik. Baina ezin ditugu biak erabili kasu guztietan. Horrela bada, salbuespenak salbuespen, izenekin tik kasu atzizkia erabiliko dugu. Igandetik, joan den astetik, iaztik aurrera eta horrelakoetan. Danik atzizkia adverbio batzuentzat utziko dugu. Betidanik, atzodanik eta horrelakoentzat. Noizko formak bi adiera izan ditzake. Etxea noizko, aste arterako. Etxea noizko, galderak, adiz laguna eskatzen du erantzuna osatzeko, eta etxea noiz izango den gurea galdetzen digu. Noizkoa da etxea, iazkoa. Noizkoa da etxea, galderak, izen laguna eskatzen du erantzuna osatzeko, eta etxearen ezaugarri batez galdetzen digu. Noizkoa galderari nongo kasuaren bitartez erantzuten zaio eskuarki, bai izenen kasuan, bai adverbioenean. Noizko galderari erantzuteko norako edo nongo kasu markak erabiltzen dira. Adverbioek ko marka hartzen dute eta izenek rako. Aizu, Oiane, etxe bat erosi duzu, ezta? Bai, azkenean erosi dut. Pozten naiz, eta giltzak noizko? Ba, gutxi gora bera abuzturako, agian irailerako. Aizu, Oiane, Azpeitiara joan behar dut, utziko aldidazu autoa? Noizko behar duzu? Arratsaldeko lauretarako. Ongi da.
Aizu, Oiane, Azpeitiara joan behar dut, utziko aldi dazu autoa? Noizko behar duzu? Biharko. Ongi da. Hemen ez dator ezer. Noizkoa da egunkari hori? Astelenekoa. Zuk daukazuna noizkoa da? Aste artekoa. Noiz arte galderari bi modutara erantzun dakioke. Batetik, izenari nora deklinabide kasuaren marka erantziz eta arte posposizioa gehituz, edo nora kasuaren markari gabe eta arte posposizioa gehituz. Noiz arte geldituko zara? Igandera arte? Bihar arte? Oroar, adverbioek ez duten nora kasuaren markarik hartzen eta arte posposizioarekin aski izaten dute noiz arte galderari erantzuteko. Aizu, Mikel, noiz arte egongo zara hemen? Noiz arte? Ba, 12ak arte, edo? Eskerrak, nereari oparia erosi behar diot. Oparia? Zer dela eta? Baina ez aldakizu. Londresera doa? Londresera? Ez, enekien. Bai, Londresera doa eta bi hilabete terdi egongo daan. Noiz doa? Datorren astean. Datorren astean? Datorren astean urria hasten da. Urria, azaroa eta abenduaren erdia Londresen. Beraz, abenduaren erdira arte doa Londresera. Noiz arte? 12ak arte. Abenduaren erdira arte.